gaur gamelu motzin. Everybody's gone to the raptor. Bueno, joko hau walking simulatorra da. Ze, oinezkutekoa? Bai, bakizu genero hori, narratiba, bezkanaka deskubritzen gauzak. Pelota. Ondo da, joko hontan, aztezea, hola, auzo moko baten zaude eta mundu guztia desagertu inda, zu bakarrik zara. Ezereza. Ezereza, eta, bueno, gauza pixkat abandonatu daude, kotxe bat hor bide erdin, atze gertatua, eta pixkat bat deskubritzen jumorezu, zeatik jende dana junin dan, nun da hon, jendea, ze gertatua, herri hontan, bueno, gero herri bat bestea jotezea, pixkat historia deskubritzen, da... Ta den buguzien zu bakarrik? Zu bakarrik aurrera zoaz, eta pixkat hola, entzuti duzu ahotsak, konversazioak esan banu, baina bakarrik zaude, orduan. Ezereza? Oine. Bai, a ber, ondo dago, baina, bueno, pixka genero hori beti saiatzen naiz zuri bultzatzen dela, baina egia esan... Ez du lortzen. Pixka aspergarria. Bai. Baina ondo dago. Ara. Probatu.